Erantzun e, susena eman nahiko genioke, eh? bertotik gaur goizean bertan eh, EAJ-ko burua den Andoni Hortuzarrek egindako adierazpenei eta Hortuzar jaunari ba, oso zabal eta zintzo esan EH Bilduren aldetik elkarrezketarako eskaintza hortxe mantenduko dugula, hortxe dago, eskaintza tinkoa da, eskaintza arduratsua da eta ez dugu lertzen nola jartzen den hain urduri eta hain eh, dezer oso Ez dakigu, zergatik jarrera propositibo batek, jarrera positibo batek horren urduri jartzen duen. Ikusten ari da, posiblea dela murrizketa sozialik gabeko aurrekontu bat egitea, Euskal Autonomia erkidegoan, hori da maiganean jartzen ari garena, eta jartzen jarraituko duguna, eta hortu zarjauna, garaia da, garaia da gobernu arduretatik austura soziala gertatzen ari dana ekiditeko. Eta horretarako neurriak eta dirua jarri behar da, eta horretarako borondate politikoa ipini behar da.